Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon ikusentzule eta ongetorri gaur ere egunez egun Iruña herriko hotsak eta zaratak saiora. Aspaldi ez ginen ikusten, jaietan egon garelako Sanferminak eta gero, baina gaur uztailak 23 hemen gaituzue astelenarekin asteari hasiera emateko. Gaur bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik, orain dela gutxi oposaketak izan ziren, eta ingeleseko atalari dagokionez hezkuntzan haserrea eta harridura eragin dute fase horiek. Horregatik, ingeleseko bigarren hezkuntzako opositore taldetik bi gonbidatu izango ditugu gaiari buruz aritzeko. Ondoren, asteazkenarekin aste honetan, 28ra arte, uztailaren 25etik 28ra arte, alegia ikasle abertzaleek eskola ibiltaria izeneko ekimena prestatu dute, eta ere gaur bi kide izango ditugu horri buruz hitz egiteko. Iruña herriko hotsei dagokionez erakusketa bat izango dugu. Sanferminei buruz hitz egiten jarraituko dugu, horren ingurukoa delako. Konkretuki, finala aurreko fasera edo lehiaketan, kartel lehiaketan, final aurrekora iritsitako kartelak Kondestable Jauregian ikusgai daude, abuztura arte izango dira hor, baina joateko aukerarik ez baldin badaukazue, hemen gure saioan ikusi ahalko dituzue. Orain hasiera emango diogu gaurko saio honi, beti egiten dugun bezala efemerideekin. Gaurko lehenengo efemeridea 1985 urtean gertatu zen. Alan Hale eta Thomas Bob, astronomo estatu batuarrek, bien artean ados jarri gabe, ia momentu berean eta estatu batuetako leku ezberdinetatik, bien abizena daraman kometa aurkitu zuten. Hale Bob, Thomas Bob aurten zendu da. Salto egingo dugu 2007 urtera. Gaur bezalako egun batetan, Portugal herrialdeko Figueira da Foz hirian, poliziak Jaime Jimenez Arbe delitugilea, El Solitario ez izenarekin ezagunagoa dena, atxilotu egin zuen. Espainiako banku ezberdinetan burututako 30 lapurreta baino gehiago leporatzen zaizkio. Armak erabiltzen zituen eta hoietako batetan Nafarroako Castejon herrian gure erkidegoan bi guardia zibil hil egin ziren. Horretaz gain, Castelloko probintzian polizia batek bizia galdu zuen bere lankide baten bala galdu baten ondorioz. Goazen uztailaren 21eko titularrekin. Zabalguneko auzo unitatea Aita Calatayud kalera itzuliko da bertako lokala zaharberritzeko lanen ostean. Udalak 227.000 euro inbertitu ditu obra hauetan eta orain aipatutako leku aldatzea gauzatuko da gaurtik astelehenarekin asteazkenera bitarte. Egun hauetan gainera telefonoa bidez soilik emango da arreta eta ostegunetik aurrera hilak 26 egoitza zabalik egongo da. Merkatuaren kalean autoek geldialdia egin ahalko dute bidaiariak uzteko. Udalak dendariekin neurriak adostu ditu alde zaharrerako sarbidea errazteko. Labriten neurri bera dago orain, 5 minutuz geratzea posiblea da pertsonaren bat igotzeko edo jeisteko. Egile berriendako euskarazko 28. literatur lehiaketa abian dagoeneko. Azaroaren 5 arte 3 modalitateetako lanak aurkeztu daitezke, poesia, narrazioa eta bertso paperak.
Nafarroako 12 bainu eremuetako 7 bikain kalifikazioa dute. Gobernuak 2018ko bainu denboraldia ezarri du uren kalitate kontrola egiteko egutegiarekin batera. Harresietako jaialdiko ikuskizunek antzerkia, zirkua, dantza eta musika eramango dute Zitadelara eta Iruñeko harresietako zenbait txokoetara, abuztuaren 2tik 22ra. Ea zenolako azalak ditugun gaurko egunkarietan. Diario de Navarra egunkariaren lerroburu nagusian, 2010 urtetik 75 urtetik gorako Nafarroako populazioa igo eginda 14.000 pertsona gehiagorekin. Azaleko irudian Sergio Fernández eta Maitane Melero atleta nafarrak ikusi daitezke. Azpian titular honek laguntzen du argazkia. Urrezko 4, zilarrezko 3 eta brontzezko 1. Diario de Notiziasen txanda. Lerroburu nagusian urrengoa ipini dute. Nafarroak adin txikiko imigranteen etorrera laukoizten du eta urte batetan 38 hartu ditu. Azaleko argazkiak atzo ospatutako Baztandarren biltzarra jaia erakusten du. Izenburuak honela azaltzen du. Baztandarren solidarioa. Aurtengo bestak Altsasukoekiko elkartasuna adierazi zuen eta. Orain jo dezagun gara egunkarira. Lerroburu nagusiak hau dio. Turulek eta Rulek Europako Kataluniako alderdi demokratak krida a la solidaritat mugimenduan sartzea gainbegiratuko dute. Azaleko argazkian atzo Elizondon ospatutako Baztandarren biltzarra jaia agertzen da. Titular hau dago alboan. Baztanetik Altsasura elkartasuna dantzaz eta gurdiz doa. Bukatzeko hedabide euskaldunen unea da eta gaur berri egunkaririk ez dagoenez, astelena baita, zuzenean Euskal Herria Irratiko webgunera pasako gara. Goian ezkerrean podcast bat zintzilikatu dute Guardasola uztailaren 2018ko uztailaren 20 izenburupean. Ondoan eskuinean harresietako jaialdia, musika, dantza, zirkua eta bar. Beherago ezkerrean merkatuaren kalean geldialdia egin ahalko dute autoek bidaiariak uzteko. Ezkerrean jarraituz, eskola ibiltaria Irurtzunetik Altsasura. Hor bideo bat dago, elkarrizketa bat, eta gaur izan ere egunez egun gure saio honetan, elkarrizketatu egin ditugu ere ikasle abertzaleak honen inguruan. Eskuinean, 6 zauritu bat oso larri Nafarroako Unibertsitatean eroritako adar batengatik. Bukatzeko ezkerrera bueltatuz, Tafallako hegoaldeko ihesbidea eraikitzeko 11,3 milioi euro inbertituko ditu gobernuak. Goazen astenetako Iruñerriko agendarekin. Uztailaren 31 arte Kondestableko atarian erakusketa bat Sanferbrik 2018 legozko iruindarrak izenburupean. Izenak dioen moduan, legozko sorkuntza bat ikusi ahalko dezakegu, konkretuki Iruñeko udaletxe plaza Sanferminetan. Gaur eta abuztuaren 28 arte Kondestable jauregian final aurreko Sanfermin kartelak ikusteko aukera izango da. Sarrera librea da. Asteazkenera arte, Lar Gallegon, gaur ospakizunak izango dira Doneiakoren omenez eta gaur konkretuki bermuta jokuak eta dantzaldia izango dira. Eguerdiko ordu 1:30 izan da lehendabizikoa, arratsaldeko 5 izango da bigarrena eta azkenengoa arratsaldeko 8. Asteartero bihar hasiz, abuztuaren 28 arte, Arrotu zentroan serie foruma izango da. Glee seriearen edo telesaiaren proiekzioa egingo da eta proiekzio bakoitzaren ondoren solasaldia gauzatuko da. Eguerdiko 12:30 izango da beti. Bihar Baluarte Jauregiko teilatu lauean, Rooftop Cinema zikloari hasiera emango diote, proiekzioak egingo dira eta bihar Euripean abestuz edo Singin in the Rain pelikularen txanda izango da. Gazteleraz izango da gaueko 10 eta 4 eta sarrerak 6 euro balio du.
Amaitzeko igandean goizeko 11etan jaitzen, bisita gidatuak, tailerrak, dastaketak eta abar egingo dira jardunaldi gastronomikoak izenburua duen ekitaldian. Zero oskarbido laino gutxikin egongo da. Arratsaldean ipar-ekialdeko haizea ibiliko da. Temperatura maximoak nahikoa edo nabarmen igoko dira. Asteartean zerua tarteka lainotxo egongo da. Baliteke zaparradaren bat botatzea. Arratsaldean ipar haizea ibiliko da. Temperatura minima gutxi igo eta maximak gutxi edo nahiko jaitsiko dira. Iruñerriko albisteak ikusiko ditugu orain. Lehendabizi Barañaingo berriak. Barañaingo udalak autoenplegua eta enpresen sorkuntzari laguntza ekonomikoa edo diru laguntzak eskaintzen dizkie. Gehiago jakiteko IKT telezentroa merkataritza eta baita enplegu zerbitzura ere gerturatu 9481972 telefonora deitu edota telezentroabildua.barañain.com elbidera idatzi. Arangurenera pasako gara orain. Udalak 3 lokal jarri ditu salmentan Mutiloan. Xehetasunak udalaren webgunean aurkitu daitezke eta guztiendako proposamenak Aranguren Ibarreko udalaren erregistroan aurkeztu ahalko dira abuztuaren 22 arte. Bestalde Arangurenekin jarraituz udalak aholku seinale eta faunarako goi pasabideak jarri ditu Mutiloako ehuntze etorbidean, ibaia eta eskola inguruetara hurbiltzen edo gerturatzen diren Katxagorri arruntaren harrapatzeak ekiditzeko. Bukatzeko, ea zer daukagun Iruñea hirian. 18 kirol modalitate ezberdinetako 45 taldeek udalaren laguntza ekonomikoa edo diru laguntza jasotzen dute pasaden denboraldian Liga Nazional Ofizialen 3 lehenengo kategorietan lehiatu izanagatik. Osora 436.000 euro banatu dira pilotazko 6 talde, futbolezko eta igeriketazko 5, patinatze 4, areto futbolezko 3, eskubaloiezko, piraguismozko, beisbol, hokei, atletismo eta waterpolozko 2, eta judo, saskibaloizko, gimnasia erritmikoa eta ezpatazko talde bati. Iturramako zibiboxeko 6 eta 11 urte bitarteko umeendako hiri kanpaldietan 4 toki libre daude. Uztailaren 30-etatik abuztuaren 3 eta abuztuaren 13-tik 17 gauzatuko direnetan, hain zuzen ere. Bai gazteleraz eta baita euskeraz ere. Amaitzeko Iruñeko udala sektore turistikoko enpresekin elkarlanean, hiriko bisitariei zuzendutako udarako ekintzen eskaintza bat egiten ari da. Batzuek iruñakar txartelarekin lotura daukate eta guztiak 4 hizkuntzetan editatu den liburuska batetan jaso dira. 23.200 ale prestatu dira hiriko turismo bulegoan eskuratu daitezkenak. Udalaren Facebookean eta Twitterrean ere kontsultatu daiteke.
Arakin laguntzailea eta urdaitegi laguntzaileak behar dira astelenetik larunbatera kurrikuluna bidali mailen.seleccionabildua.diagroup.com helbidera. Jangela arduraduna behar du jaso ikastolak dietetika nutrizion esperientziarekin eta lehen arreta titulazioarekin. Ordutegia goizeko 9:00 arratsaldeko 3:00. Kurrikuluna bidali xagirre@jasoikastola.net helbidera. Erizaina behar da, ordutegia arratsaldeko 3:00 eta 4:00 gaueko 10:00 lanaldi osorako. Kurrikuluna bidali ikersanchez@elcorteingles.es helbidera. Arakin urdaitegi sekziorako 2 langile behar dira. Kurrikuluna bidali ikersanchez@elcorteingles.es helbidera. Ezgaitasun psikiko duten personen zainketarako 5 teknikari behar dira. Asteburuak eta ordezkapenetarako. Sarrigurenen. Kurrikuluna bidali recepcion.lasaias@domusbi.es helbidera. Altzari muntaketarako langilea behar da. Goiz eta arratsaldez lan egiteko. Kurrikuluna bidali naiara.cambra@randstad.es helbidera. Ingelera eta arabiarra hizkuntzak dakien administraria behar da. Lan ordutegia goizeko 9:00 arrasleko 5:00 eta 4:00. Urteko soldata gordina 19.500 euro. Kurrikuluna bidali irunaempleo@irunaempleo.com helbidera. Elektrizista behar da. Lanaldi osorako goiz eta arratsaldez 1.200 euroko soldata gordina hilean. Kurrikuluna bidali irunaempleo@irunaempleo.com helbidera. Gozogilea behar da. Txandaka lanean aritzeko astean egun bat libre. Kurrikuluna bidali estibaliz.prieto@nortempo.com helbidera. Ozkailu eta klimatizaziorako teknikaria behar da. Kurrikuluna bidali sonia.jimenez@randstad.es helbidera. Kamioi trailerrerako gidaria behar da. Nazioarteko ibilbideak egiteko. Kurrikuluna bidali goikogar@hotmail.com helbidera. Arazurin txanda kantolatzeko arduraduna behar da. Lanpostuaren inguruko xehetasunak eta kurrikuluna bidali i.ezkurra@tasubintza.com helbidera. Gaia jarriz responsable turno Arazuri. Terrazetarako zerbitzaria behar da. Gutxienez 3 hilabeteko esperientziarekin 1.100 euroko soldata hilean. Kurrikuluna bidali sagrario.angiano@asaudicon.com helbidera. Menpekotasun personak zaintzeko 2 langile behar dira. Udako denboraldirako. Kurrikuluna bidali rrhh@amabir.es helbidera. 2 autobus gidari behar dira. Lanaldi erdirako. Kurrikuluna bidali 2018 konduktor@gmail.com helbidera. Gizarte integrazio programetan lanerako 3 hezitzaile behar dira. Asteburuak, jai egunak eta gaueko txandak egiteko. Lanaldi erdirako. Kurrikuluna bidali seleccionpersonal 40zazpi@gmail.com helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteve.